Kutxaren atzoko administrazio kontseiluan Xabier Iturbek gidatzen duen kutxaren zuzendaritzak PNV, PSE, PP, Comisiones Obreras eta Piskanaka sindikatuen babesarekin urrats bat gehiago eman zuten Gipuzkoako kutxa privatizatzeko. Privatizazio hori emateko osatzen ari diren estatutuen zirriborroa eztabaidatu gabe eta bozkatu gabe dagoen arren, patronato ilun hori osatzeko duten 15 kideen lehen izendapenak gauzatzeko proposamena ekarri zuten. Eta hau batzar nagusien bidez egin asmo dute. Ustez demokratikoena izango delakoan, baina berriro ere gezurretan ari dira beraien privatizatzeko asmo horrekin. Euskal Herria Bilduko 7 kontseilariok 15 kide ilunen lehen ordezkariak izendatzeko proposamenen kontra bozkatu genuen. Are gehiago, patronatuko kideak izendatzeko proposamena gai ordenetik kentzeko eskaria egin eta bozkatu genuen. Baina aipatutako alderdi eta sindikatoek privatizazioaren lehen urrats honekin aurrera egitea erabaki zuten. Eta arrazoiak argia dira. Puntu erretiratzeko eskatu dugunean, ez da onargarria azterketa juridikoen zain egon gabe privatizazioaren bidea bai ala bai egin nahi izatea. Euskal Kutxak privatizatuz gero denetara 20 pertsonen esku utziko da, milaka herritarren depozituen kudeaketa eta baita ere 100 enpresa zein norbanakakoi zuzendutako kredito lerroak zein inbertsio politikoak. Estatutuak bozkatu gabe dauden unean, eserlekuak adostu dituzte, eta horrek gure kezka areagotu besterik ez du egin. PNV, PSE, PP, Comisiones eta Piskanakaren asmoa agerian geratu da, privatizazioa bultzatzearen truke haien artean dituzten eserlekuak. Euskal gizarteari bere etorkizun ekonomikorako funtsezkoa den finantza tresna garrantzitsuena lapurtzeaz gainera, horren kontrola denboran mantentzea bermatu dute, postu batzuen truke. Argiak dire moduan, patronatuko izendapena ez batzar nagusien ez inork izenda ditzan, kontrako gure jarrera azaltzeko dauden arrazoiak haue dira. Gipuzkoako kutxarekin egin asmo dutena oso larria da. Privatizatzea eta atzamarrez izendatutako patronatu ilun baten esku uztea kudeaketa. Onartezina da Gipuzkoako etorkizun ekonomikoarentzat hain garrantzitsua den baliabide hau, kutxa alegia, privatizatzea. BBK, Vital eta Kutxak, hau da Kutxabank, euskal finantza sistema egonkortzeko eta beraz egoera ekonomikoa bultzatzeko ezinbesteko baliabideak dira. Horrenbestez, etorkizun hori eztabaida lasai, partekatu eta adostu baten ondoren egin behar litzateke. Eta salatu nahi dugu operazio honen perbertsitateen nagusienetakoa. Patronatua osatuko duten kideak batzar nagusiek izendatuko dituztela badiote ere, privatizazioaren helburuan batera eta adostasunean dabiltzan aipatutako ordezkari politiko eta sindikatuak kide horiek adostutako moduan hautatu eta elkar babestuko dituztela dudarik ez dugu. Horrela, perbertsio honetan, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Donostiako udala diren kide sortzaileei ordezkari bana laga, apurrean laga, besterik ez dute egin nahi. Gipuzkoan, BBK-an eta Vitalen ez bezala, beste eredu baten bila zebiltzala sinestarazi nahi izan digute, baina gezurretan dabiltza berriro ere. Aldez aurretik, privatizaziorako urratsak elkarren artean adosten ari direlako, eta eztabaida Gipuzkoan ere ukatu nahi dutelako. Eta gezurretan ari dira, aniztasuna baliatuko luketen egituran erabilera interesatua egin nahi baitute. Norren gainatu nahi dute maniobra horrekin. Euskal jenderteak jakin behar du, PNV, PSE, PP, Comisiones eta Piskanakak eraikin nahi duten kutxa privatizatuaren arrazoi bakarra, bertako kontrola haien artean banatu eta bertan bizirautea duela. Batetik,
eta euskal finantza sistemaren kontrola haien artean banatzea bestetik. Eta gezurretan dihardute, joko interesatu eta perverso horretarako erabili nahi dutenen batzar nagusia, aurretik adostutako aurrera ateratzeko bai alabai bertan, Gipuzkoako errealitate soziopolitikoari bizkarremanez. Horregatik, dei egiten diegu, berriro PNV, PSE, PP, Komisiones eta Pizkanakari, ez diezaiotela beldurrik izan eztabaida irekitzeari. Ez diezaiotela uko egin kutxen izaera publiko eta soziala mantentzeari. Ez diezaiotela eutxi privatizazioari bost eserlekuren truke. Horregatik, dei berezia egin nahi diogu PNV-eri. Herria egunerokoan egiten da, eta Madrili hainbeste begiratu beharrean, ekin beharko liokete euskal herrigintzan egiteari. Madrildik datorren bolada zentralistarekin gustora ez badaude, diskursoetatik haratago, beraien ekintzen bidez, ekin behar liokete euskal herrigintzari. Euskal finantza eredu publikoa eta soziala babestuz. Garaiz gaude.